Abia puntua, ez da soilik programa bat. Esperimentu soziala ere bada. Astero, 6 gazte ezberdin izango dira gure protagonistak. Eta saio bakoitzean, ez ezagunak zaizien errealitate ezberdinak bizitzera eramango ditugu. Helburua, errealitate horiei buruz dauzkaten aurreritziak apurtzea. Ez da erraza izango. Konziliazio asuntoan niretzako ez da existitzen. Nere amak egiten ditu etxeko lanen, kopuru gehiena. Beti emakumeak. Itxaropentsu begiratzen diogu parean dugun erronkari. Gaurko gazteak baitira, biharko gizartea eraikiko dutenak. Eta nor daki, mundu hobe bat sortzeko bidean, abia puntua izan daiteke hau. Emakume bakarra ni naiz. Zuk nik baino indar gehiago daukazu garatzeko. Maniz nagoa doze. Baina, igual. Bidia luzia ondikan, bidia badao. Eta intentzioa dao, aurrera juteko urnik itxaropentsu banao. Ongi etorri, ekibo. Zer mogu zaudete? Ongi, hemen. Aste honetan, gure eguneroko bizitzan oso presente dagoen gai bat landu duzue. Genero berdintasuna. Bai. Jaiozetik, nahi eta nahi ez baldintzatzen gaitu generoak. Eta ikuspuntu oso ezberdinetatik aztertu duzue genero berdintasuna. Lanaren, arduraren eta rolen ikuspuntutik. Orain, esperientzia bizi ondoren, esango zenukete zuen pentsaerak, iritziak, zertxobait aldatu direla? Ba, ni uste baietz. Igual gure buruan dauzen rolak apurtu den ziren. Bai, guztiz. Izan zen adibide bat ikustea bezala, aldaketak egon daitezkela eta realitatea ere aldatzen joaten dela pizkanaka. Hobetzen. Nik aurreritzik inautxo nio gehiago, indoten esan da pizkat pentsatu benetan ikusen nuen errealitatean ze egoera aikamizitzen benetan, gaur egungo lanetan, lan roletan, zatezula, ostratu handika nola gaude? Genero desberdintasuna oso nabaria da, batez ere, zenbait lanbidetan. Borja, Magda, zuek Elena ezagutzeko aukera izan zenuten. 59 urteko zarauztarra da. Eta Beasaingo Ingeteam enpresan ari da lanean. Ur ingenieritzako zuzendaria da multinazional honetan. Adi. Nunca se vive suficiente, le dijo ella al dependiente. Ba, seguru baietz, azkenien danak eitzen muz, ez da, mikromachismo horiek deitzetza guzenak. Baina, beti brometan. Roi batzutan lagun arten dituzuna nahi gabeko horiek en plan kolegeo? Igual bai, segura eski baietz. No mina iteko sabiendo que. Magda! Ahí somos. Aspaldiko? Bai. Itu, nakarri dugu honea. Genero berdintasunei buruz hitz egitera gatoz. Zu zer denitasun hona, por cierto, ez badagoela atrebentzia? Nik ingleseko partikularrak emotote zoin. Ni naiz jangelako begiale bat. Hori jon. Plantilla osoan, mutilakara naiz. Nazo betzetazu horari buruz? Tristia dela, no? Ondikan hor lako lanetan makarrekan muti izatea, baina, Niko bai, hizkuntza modernoak ikestetez eta geizenak neska gara. Bai, jugu beha bitzen hemen. Venga, guazen. Api, egunon. Kaixo, egunon. Esan digut Elena Rodríguezari buruz galetzeko beragaz geratu garata. Oso ondo fenomenal. Goian dago, baina nahi badezue laguntza izuet. Bai, guazen. Bueno, Magda, esan digue, Elena Rodríguez horko geran daola. Bilera baten egongo da, importanti izango. Bilera bat baten badagoen uste baiet, no? Seguro. Yeah, I will be sending the email next week or in 2 weeks with my notes. We will be checking all the standard. Thank you so much. Bye-bye. Kaixo. Hola. Barkatu baina bildutan egon Australiako kliente batekin. Eta, barkatu, Elena naiz? Ni Borja. Ni Magda. Ongi etorri, Ingeteamea. Bueno, esan digute zuritopetako, bai estozko esan orzaren ez ezebe. Bai, Ingeteamen iten dut lana, batez ere Ingeteam water sektorean nago, eta hor naiz ur ingenieritza zuzendaria. Bai, ez da.
Business woman. Eta ze ikasketa deko zuz, zan heldu zara postu honetara. Inun ingenieritza industriala, mekanika, baina geho obras publikas ikasi nun. Magda dani gea, letra utxea nik uztot bintzen, no? Gupitxo. Dazkat adibidez. Irakasle bat, neska dana. Geho, erizain bat, baina mutila da. Geho ingenieriak, baina horiek denak mutila dira. Geho bestatzuk automozio mundun horiren mutila da. Nere garaian ezan hain normala neskak ingenieritza munduan sartzia. Mekanika espezialitatea inun eta hor bakarrekan 5 ginen. Orduan oso gutxi ginen. Ikusten da ingenieritza mutilen gauza. Eta 25 urte pasadian bukatu nunetik, iadia 2 generazio eta aldaketarik ez da ikusten. Orduan horregatik hasi nahi sartzen instituzio batzutan, empowering woman industry pixka bat hori fomentatzeko. Da super tristea. Bai, pinot. Hainbeste denbora pasata eta berden jarraitzie. Nire ustez karrera askotan gertatzen da hori, mutil asko egotea eta gero emakume gutxi edo alderantziz. Adibidez eskuntzan, aurre eskuntzan, ia guztiak dira emakumezkoak eta gizonezkoak zaila daukate. Elena, emakume ingeniari bakanetakoa izateaz gain, bere enpresako buruetako bat da. Goi kargu horretara iristeko bidea ez da bat ere erraza izan. Goazen ikustera. Beitu, hau da gure tailerra. Water sektorean ur pompak egiten ditugu, oso emakume gutxi ikusten dira. Orokorrian ur munduan eta batez ere pompa munduan. Esango zenun tetxo kristal hori kontzeptue bai existitzen dela. Bai, enpresa guztietan. Bai ikusten dituzula emakume puntu baterainoa llegau eta triste da esatia, baina jutentzea beste enpresa edo batez ere konferentzitan, emakume asko ikusten dituzu, baina geho bai bere nagusiak beti mutilak, gizonak dira. Orduan kontzeptu hori errealitate bada. Zuretzako zaila izen da, puntu honetara heltzi, Hasierak bai ziala zailak bezala. Azkenian hasieran zea emakumea eta gaztea. Eta nik guaindik gogoratzen dut hasieran, ni jetxi tailerrea pauta batzuk ematia, piezak nola izan behartzian, eta baietzesan buelta eman, eta honi ez diot kasurik egingo, porque gaztia da, emakumea da, eta holako gauzak gertatzen dira. Guain, beti zerbait gehiago bezala demostratu berdezu bilera dazkat, eta normalki nere buruan ja tragia da. Nere buruan... Imponi duteko, ez da? Bai. Ez da disfraz bat bezala, baina niretzako nitxo oso txikia naiz, ikusten dezue oso txikia naiz dela. Orduan, profesional bezala ikusteko ni tragia berdet, takoia berdet, makillajea, inkonstiente bezala gauza ekstra egiten ditut. Ez dakit nire lankideak mutilak dianak, gizonak dianak egiten dute zerbait ekstra, baina ni inkonstiente bezala nabaritu izan ditut gauza batzuk. Niretzako oso politze da, olako historizoak entzuti ez, emakume bezala erreferentetzat hartze dutez, ez da, olako emakumeak zaikusten da, zailtasun pila taukida bezala, bai azkenean heldu dizen postuetara heldu dizela. Helenak esaten du, emakume izateagatik gehiago demostratu behar izan duela, behin baino gehiagotan. Zuei, gertatu zaizue inoiz? Hombre, nire Inglaterran egon nintzenien lanien, bai, zen juten nintzenien kamarero moduen, ondo, juten nintzen, normal, bai, managerrelez juten nintzenien, hor ja bai jartzen ebala, amerikanie, ez dakiz harta azkenien, txorra dita batzu die, bai, zuk seguridade bat demostro bizu, eta nik uste askotan gizonak ez dakiela hori faktorie. Nik azkenin gizon bezala ez dut sentitu, nik sentitu hori, baina bai ikusi eta askotan, ikusetenian ikastetxe batzutan, o beste leku batzutan zuzendari bat, emakume izan denean, beti ikusi izan dut, oso dotore jantzita, oso ikustezula, hau da, agintzen duna, eta beste kasu batzuten ikusetenian zuzendari gizonezkoat, jertxia, bakerok eta zapatien normala, baina emakume beti, eta koidunak, gizonek, amerikanak, eta batzutan nik ezagutzen dituten nian, kasuak edo, ikustezula enpresa hando, eta ez dezula, zein da hemengo zuzendaria? Ekin ez el jefe, no? Eta ostraina, zergatik ja jotzen duten pentsatzia gizonezkoat izango dela nagusia, eta da, porque nik beti bentzandik ikusetela, nik uste, oztopori jasan dutelako, Emakumezkoek etxetik kanpoko enpleguetan duten rol eta presentziaz aritu gara. Baina, etxe barruan, ze gertatzen da? Zein da emakumezkoen papera?
Adibidez, zuen etxeetan, nola banatzen dira zaintza lanak eta etxeko lanak? Etxeko giro guztietan beti izan da arras egalitarioa, ez importa, aita, ama, osaba, beti ikusi dut jendeak gauzak egiten. Habetu zer ondo. Nire atzean alrebez, guztiz alrebez. Amak egiten do normalean gauza gehienak tristea, baina bai. Euskal jendartean ere egin dugu galdera. Nola banatzen dituzte zaintza lanak eta etxeko lanak. Horretarako esperimentu bat egin dugu. Bi ontzi jarri ditugu kalean eta ardura banaketen arabera jendeari eskatu diogu bata edo bestea betetzea. Gorriz, emakumezkoei dagozkien lanak eta urdinez gizonezkoei dagozkienak. Hauxe izan da emaitza. A ber. Etxeko lanak eta erosketak ia danak nik egiten ditut. Bera, gutxi. Beti emakumeak. Gizonak beste lanetan ibiltzeialako da hori. Ni konturatzen naiz, ze gauza falta dien, gehien bat. Sukalde lana erdian egiten dugu. Eta erosketa gauzak, ere. Andria gehiago sukalde zeuni, baina nik egiten, baina behar gehiago egitegu. Etxian ama sukadatzen, behar normalean konturatzea denetaz, eta... Etxeko lanak normalean nik egiten ari naiz. Garbi gaioa jarri eta arropa garbitu. Garbiketakin, plantxa eta labadora jarri, behak ere jartzen du, baina gehienan ni. Etxeko garbiketa, ia dana nik egiten dut. Erropa garbitu, labadora jarri eta plantxa eta dena Andri egiten du. Etxeko limpieza guztiak emaztea egiteko. Etxeko garbiketak ia dena amatxo egiten du. Zaintzan gure ama ibiltzea, gure amona zaintzen 100%, orduan ja hemen berezako dena. Aurren zaintza, 50%, 50-50 egiten dugu. Ez fakturak egitea eta ikustea eta hori, normalean nire motia egiten ari da, baina nik ere laguntzen ari naiz. Fakturataz, etxeko gastutaz, eta hori guztitaz aita arduratzea normalian. Orduan, hori bai, aitai puntua. Konklusioa ikustea, kargu gehienak emakumeak eramaten dula. Emakumeak itxien egiten duen lana, gizonak egin ez du konparatzeik, eta ez du ordaintzeko posturik ez du Andriak egiten duen lana. Argi ikustea, gorriak irabazteula, orduan etxe askotan ere, oraindikan emakumeak lan gehiago ite dula, gizonezkoak baino. Hori ikuste pixkanaka igual, horrekatuko gala. Hori ez da justu eta mutilak gehiago egiten ari behar du ere. Saiatu beharko geha, oraindik impultso bat handiagoa ematen da. Lehen oraindik askosta nabarmenagoa zen, pizkanaka 150 izaten. Emaitzaekin harrituta, ze iruditzen zaizue? Ez da hain esageratua, pesatzen nuen igual. Ni espero nun diferentzia en plan ikaragarria. Gorria bikoitza da. Bikoitza, baina nire ustez da, azkenean da, ikusten altzen uste dut generazionala dela. Ta lehen igual gizon aiten zuen lan, eta amaz egon etxean, ez? Eta hori dena hasi da aldatzen. Entonces, biek iten baldin badute lan, biek ere bai marraute etxeko lanak, ez? Emakumeak saltoa eman du etxetik kanpora. Bai. Eta orain lan egiten du etxean eta kanpoan. Eta ere, ikusten da, etxean gehiago... Ez que azkenean da hori, ez? Hori ez da askorik aldatu. Ez, da, biak ite dute lan, baina etxean nor egiten duen lan, eta gehienetan emakumea da egiten duena lan. Eta hori bai ikusten da, azkenean bai da bikoitza. Hondikan oso barnatuta dakau, gu gizonezkoak aireala emakumezkoa laguntzen etxian. Nik entzuten den ere familikide batzuk. Nik gaur laguntu ditut nire moztietan, nik gaur garbitu ditut kubiortoketan. Arnola zuk lagundu diozuna, ez kubiorto horiek zuke jandituzu. Gizonen parte hartzea, emakumezkoei laguntzea bezala ulertzen dugu? Bai, edo hori ikusten da, bai. Genero berdintasuna lortu dugu? Nire ustez, hori da erabili behar dugun hitza. Ez dugu lortu. Agian etxeko gauzen kontua, doa, pizkanaka garatzen. Azkenean, pausuz eta generazio berriak, ez, ongi ikasi behar dute etxean eta eskola. Aurrera jarraituko dugu. Moldeak hautsi dituen beste emakume baten ganagoaz. Jasone, Kristian, zuek Anita ezagutu zenuten, 45 urteko behasaindarra. Bera, gaur egun ofizioz soldatzailea da,
Bai. Enpresan dagoen soldatzaile emakumezko bakarra. Kaio nintzen unetik, neure hankatarteak, baldintzen... Ni uste baietz, gaur egungo feminismoa oso radikala dela eta oso ekstremista dela, pentsatzen dudalako orduan hori pizkat matxista izan dela. Nik aukeratu ez nuen, hauturik handienak. Askotan nire amarekin, bai. Adibidez, ez horien behar dugu nire arreba, delako neska, delako zerbait. Apa, Cristian. Jasone, a ber, gaurko gaia genero berdintasuna da. Igual langileren bat ezagutzen dugu. Bai. Igual emakumeren bat bai badago. Ez dut uste. Fabrikako zarreran gaude eta Anita bat bilatu behar dugu. Kaixo. Apa, kaixo. Zuarita zea? Gauza Anita bat bilatzen. Bai, Anita tailerrengo da beran, eta momentutxo bat behagana juteko gozatze beharko ditutze, bale? Eta Anita horti berati junda topatuko dezue. Tailerra dau behian ezan du, baina... Bai. Igual ofizina barruan. Bai, segurazki. Bera, bai. A ber... Zeizango da. Ai, zua. Eta ba, ulea... Bueno, zelako beldurra. Ai, ama... Hola. Buah. Anita? Sartu barrua. Apa. Apa, kaixo. Kaixo, nik jasanenaz. Apa, kaixo, ni Anitan. Ne, Cristian. Apa, kaixo. Zelan. Cristian, hemen zelan pizkatitzen. Soldatzailea den lehen emakumea. Lehenengo emakumea. Bai. Bueno, ez gare asko egia esan, baino, bueno. Zelan ez zinen ba, zelan... Ba, ni, bera, lanen neon rezepzionista bezala lantoki baten. Bai. Eta ja pizkain bartzia den da ez zizaten gustatzen da. Gustatzen zizaten pixka gehiago taierreko saltza eta zea. Eta ju nintzen goierria eta Gomaiako moduloa inun, soldadura eta kaldererikoa, zau berez kaldereri bada. Eta, boixe, hemen hasi nintzen, da ja 17 urte inbar ditu dian zaien. Jode, eta ikusten duzu gero eta emakume gehiago zela edo oraindik ez? Ba, egontzan temporada bat, non hasi zien berriro emakume esan eskolan daola, bakarra oten ginen hola, baina gero bain ja nik uste bai emakumek eta bai jende gazteia pixkatatzea egiten diela. Bai, niri bai. Niri bai. Bueno, probatza, igual gero guztoko entzute, Adibidez, emakumeen lanekin lotzen ditut, ezakit, modakoak, arropenak, eta gizoneskoenak, obran lan egitea, edo pisuak hartzekoa, edo. A ver. Ez dara, gauzat, zuk zen duzu ez dara egokia, ez dezule batzuten ikusten egokia lanen batzutan. Ez egokia ez dudala imaginatzen. Lantoki horretara zoazte, Anita esaten dizuete, eta imaginatzen duzuen lehenengo gauza da emakume bat, mai baten atzean, bulegoan. Bulego baten. Bai, justo sartu gara eta... Justo sartu ginen eta idazkaritzakoa pentsatu genuen. Anita hori izango da, segurazki, eta ez. Eta esen Anita. Zergatik ez ditugu emakumeak tailerrakin lotzen? Ez dugulako ikusi. Igual bai da usa asko, baina ez dute telebistan, prentzan eta horrela. Gizartean, edozen modutan igual estaltzen du pizkatu. Bai, hori da. Bestek, ezagutzen duzue emakume soldatzailerek? Ez dautu, bai. Ni baztanen, bai, eta 23 urte dauzka, eta igual horre ere bai laguntzen du ez, eta hasi naizia sozietate egalitario batean, eta, bai, egia da ikusutela gizon gehiago mekanikan eta horrela, baina bai ikusitut emakumeak arazoi gabe lan iten. Jo, Inez, nik justo ezagutzen zure kontrakoa. Osa, nire kuadrian, ingenerok badaude, neska, lehen zandetela bideo, neska bakar badao, gero ezagutzen dekan kasu okerrago bat, ezagutu nun behin, bueno, ez da nila unaina ezagun bat, apuntatu zena, olako goimaino ritmanik batitea, soldadura, oztak izartzan, eta gelan, sufritzezun presio gatikan, semakume bakarra zan, batzutan pixkat berekin zahartzen zara, eta zaten utzi berri zantzun. Zatezula, bale, super guai, nahi degula zartu, genero berrentazuna, ez dakiz baina batzutan, nire ustez, lan batzutan, krizun markatuta dago rola edo genero rola, eta hor sartzea zu, gizonez, emakume bezala lan hortan, super gogorra iruditzen zait, porque ez emakume bezala, sino que beste generoak ez dizulako usten. Gare, 33 hola soldadore. General.
Bai, orokorren guztira gare, baino soldadara bakarra ni naiz. Bakarra? Emakume bakarra zu. Emakume bakarra ni naiz. Zelan sentitzen da? Zelan? Bai, emakume bakarra izatea. Emakume bakarra? Ba, egia esan, ez denotau desberdintasunik. Nei beti hemen beste bat bezala tratatu naue. Hasieran igual, hasta batzutan, hasieran, hasta mimokin, baina, bueno, hain ja beste bat naiz, eta ja ez dare mimok, ez dare ja danak bat geha. Baina egia esan, oso ondo. Aurdun ere egon nintzenen, oso ondo. Nik, lehenengo gunetik baja aukinun, gero buelta hon nintzen. Oso ondo, egia esan, amatasun... Ez ala da, porque adibidez, nik posibilidad daukete goizez etortzeko beti, ba, ama naizelako. Bestela lankidek relebota ibiltzen die. Igual, bai, azkenean dauz estereotipa batzuk, orain gizartean, eta apurtu behar dozu horrekin eta apurtzeko haiekin, demostratu behar dozu gehiago, emakumea izateagatik. Nos bai sentitu dozu emakumea izateagatik bestea baino gehiago eman behar duzula edo alako zerbait? Keba. Igual gehiago da nire gauza de nire burunde inin barra auket bestei demostratzeko, baino ez. Eta jarrena matxistarik edo, komentario matxistarik edo jaso dituzu hemen lanien? Ez. A ber, gure arten itxe ditugun bromitak, baino bromak, ez da, baino ez. Hemen ez dau, gaina hortako bai diela... Bai. Osa, protokoloa dauta dana eta jarrera matxistana hemen. Da nik egin esan, animatuko nuke emakumei soldadura ikastea, ze azkenen da beste lan bat bezala, eta aldeula. Darela oso gritxe asko, baina ez aldala eta lan eharra dala. Ze azkenen lan hau ez da emakume edo gizonen kontua, guain arte salduan bezala, hoi da gogo kontue. Oraindik pizkat flipatzen dabil, baina ja Anitak erakutsi dugu, da berdin duela emakumea edo gizona izatea, zerbait gustatzen bat zaizu, egin alduzula. Normala dela eta edo zen gauza egin aldugula. Jasone, Anita ezagutu aurretik argi eta garbi esan duzu, zurezat bazeudela lan batzuk, emakumezkoentzat, beste batzuk gizonezkoentzat. Oain berdin pentsatzen duzu? Ez, baina ez nuen nolan pentsatzen, baina ez. Igual gizonek hobeto egin dutela. Eta zergatik uste dugu gizonek hobeto egin dezaketela? A ber, mutil bat nire alboan fizikoki nik baino pisu gehiago hartu aldu, baina da zerbait genetikoa, zuk nik baino indar gehiago daukazu garatzeko. Maniz nago adoz, Baina ez da. Igual zudako azu ni baino indar gehiago, ni ezin dut baina zu garatzeko nik baino muskulu gehiago dituzu. Da zer, baina espadaben garatzen esteko. Igual nik Borja baino indar gehiago. Baina esaten dut garatzeko, ez daukazula momentuan. Bueno, baina zure bai aldozuz garatu besta gauza batzuk eta esteko zuzetan. Hemen arazoa da jarrera kontua. Eta askotan tentatzen dugu ez ustia emakumei olako lanak egiten posible dutenian. Inez, Aitor, zuek Ispasterren egintzen duten topo. Bertan aritz ezagutu zenuten 35 urteko zestapuntako kirolari profesionala. Hori da. 2018 urtera arte Miamin bizitzen bere emaztearekin. Estatu Batuetan. Eta erabat aritzen zen orduan kirolean, beraz etxeaz emaztea arduratzen zen. Hori da. Baina Euskal Herrira iritsi eta hemen rolak aldatu dira. Orain, aritz da etxeko gizona. Hori da. Komentario matxistarik ez eta bai, egin dut broma horren inguru, baina zen sarkastikoa. Nik ere bai bizitu izan dutelako eraso sexistak edo genero indarkeria horrelako gauzak, bai. Bai, adibidez, diskoteka batean. Esatea, begira nola doan hori. Eta horren inguruan komentario bat egitea. Pero da, hori, agian pizkat presión de grupo edo, taldean zeo zer esateagatik, no me escondo, bai. Kaixo? Kaixo? Zure izena? Aitor. Aitor, Inez placer bat, kaixo. Egunon. Bueno, eta badakizu zeri buruz egon barra gana, no? Genero berdintasunari buruz.
hitz egingo dugula, baina ez dakit Oraindik zer ikusiko dugun, eta ideik ere ez. zu emakumea izan da, bian, zeo zer bizi izan duzu, holako egoeraren bat edo. Bai, beti, adez, gauean, beti onbarra naiz izan barra dut kontu pilo bat. Gero familietan ere bai, badaude dinamika batzuk, rolak, eta gero lan inguruan pilo bat, feminizatuak, ezakizer, eta hoi sumatzen da. Bai. Egunon. Ze moduz? Ondo? Oso ondo. Eta zelan zuek? Zezo azte eskolara? Zer da, ipintza bat? Hau da Luken. Kaixo, Luken. Hau da Markel Daniaritz. Kaixo. Ni naiz Aitor. Eta ni nez, kaixo, plazer bat. Gogoekin eskolara joateko? Bai? Bueno, ez dakigu. Venga, guazen. Venga. Bueno, agur. Zaindu. Agur, Luken. Agur. Ez, etxe gizonik ez dute zautzen, eta etxeko Andreak hainbertze, baina hainbertze. Ez dut ezagutu batez. Bueno, toin lanera. Bale, eta non iten duzu lan? Etxien. Etxien. Zer da, telelana, gaur egun oso ikodela? Etxien, etxeko lanak eitzen. Unbiek zain du, eta... Etxeko gizona? Bai. Aize pollita, ongi. Hori behin inbida. Ba, more, klaro, ez da oso oikoa gaur egun, Bai, baina. Bueno, tokatzen dana. Bai, bai. Arrituta gelditu naiz eta azbera etxeko gizona da. Iretzen zaiz zerbait superpollita eta beharrezkoa, eta bueno, orain kontratuko gara nolakoa den bere bizitza. Hola, egunon. Egunon, kaixo, zelan. Bueno, eta erosketak inbar duzu? Bai, eta pixkat erosita. Zestan jokatzen dut. Ordu gitxi edo bihar hotelez horrelanera, etxien lan eitxeko aukera moten dauz. Beste lan bate aurkituko ganean, beste nonor kontratu bidu umiek zaintzeko eta etxeko lanak eitxeko, eta erabaki genuen ez da bela merezi. Hobeto, beraiek ongi egoteko. Bai, eta egoera horrekin posik zaudez, eroso. Oso posik. Asko disfruteten dut umiekin, egunero esnatzen dutez, eurekin gozaldu, baskaldu, eta euren gaztearoa eta euren bizitzareko parte banaz. Zuretzako. Bai, oso politxe. Egoteko. Oso politxe. Bai, azkenean harrituta gelditu ginen. Ez dugu horrelako jendea zautzen, ez? Azkenean gehienetan da etxeko Andrea, ez etxeko gizona, eta bai gintzitzaigun biei desberdina, ez? Zerbait berria. Nire ustez oso garrantzitsua da, bebai, olako egoerak, sozietatean ikustea, normaltzat hartzeko, eta hori, barazkiak non? Hor gainean. Ogia hemen itxiko dugu. Nire mazta etxian daula nien, aldotzu saludeu, eta... Venga, erran diegu kaixo. Gazi, arato, nahi dut ezautu. Bego. Kaixo, egunon. Inez eta Aitor. Ongi etorri. Mi esker. Lanien da eta gero itxiko dugu. Bueno, Baskaltzen dugu gara. Perfecto. Orokorrean, nire amak egiten ditu etxeko lanen, kopuru gehiena. Azuek etxien zer? Ipitzen da zue... Bueno, nire aitak ere laguntzen du, baina adibidez plantxarekin ez dut inoiz ikusi. Ni be Ameriketa juna horretik, enek isen nun zeuen bez, lavadori. Jausik. Eta orain bez. Oin bai. Nire esperientzia adibidez izan zen, nintzelaik unibertsitatean, ginun horrela dena konpartitzeko, eta normalean gizonak usto zen bere arropa hor, eta nik atrabar nuen idortzeko ezetera. Baina, bueno. Emakume bat ikusten dut, bai, beti. Orokorrean betianik lotuta egon da emakumei, beraz, berrogei urteko emakume bat, imaginatzen dut. Espero zinun horrelako bizitza izatea, etxe gizona bezala, edo... Gogorra da, ni beti izaten dut, danak esaten duztien. Lanik ez duzu eitzen zuk, nik lan eitzen dut, kobrau ez. Hau lan asko da, baina etxeko lanak egin bidiz, eta... Miamin aldre bez izaten zan, zestak bai denbora gehiago kentzezten, eta bai mazteak eitxo etxeko lanak. Hona etorri ginen nien erabaki genuen begok lan egin eta nik etxeko lanak eitxea, eta egizan, gustora. Jendeak zer esaten du, edo zeo zer esan aldizute? Egia da, hondik jentiari arraro itxek jakola
etxeko lanak guk eitxia. Baina, bueno, egia esan eure galtzen dabe. Hau oso lan polita da. Familian egoteko denpora gehiago dau. Eta aldaben familia, ni pentsa dut, ingo dabe, biko bela. Egia da, familia danak ez daukela hori aukera, baten bate etxien egotie lanak egiten, baina egia esan oso gauza politxe da. Dena jaso egin dugu, ordena dago, bire? Eta, bueno, berak errandu zerbait, jendea erraten dira beti, azkenean bera ez dauka lanik, ez dakiz zer, lana bai da, ez du kobratzen, baina hoi dena lana da. Zuk egiten duzuna ez da lana eta horrelakoak entzuten ditu Aritzek. Zer dago komentario horien atzean? Sexismoa. Bai. Edo betianik pentsatu ala, etxeko lanak ez direla lan bat, adibidez, ordainduta ez dagoenez, pentsatzen da, hartzen da normaltzat, etxeko lanak egin behar direlako, eta punto. Uste duzuek gizon baten autoestima kaltetuta ikus daitekela etxeko gizona izatea tokatzen bazaio edo erabakitzen baldin badu? Bai, nik uste dut kanpotik datozela horrek ardura guztizek, azkenien, hori kuadrillan zoazenien dazatezu, bitzu nire lan aitziko dut eta etzien hasiko naz lanien, bai esango txue, bueno, itu mujer, edo ez dakizabelako gauzak seguru baiet. Kanpotik bai, baina adibidez, Anitarekin gertatu den gauza bera. Gauza horiek daudela gian bakoitzaren buruan, be bai. Izan dezakezu giro bat, super ona izatea eta inoren komentario txarrak entzutea, baina zeure burua ikustea gitxiago bezala, ez duzulako dirurik sartzen etxean. Txikitatik ikusi eta ikasi dugu, emakumezkoek hobeto garbitzen dutela eta hobeto zaintzen dutela. Badaudela lan batzuk emakumezkoentzat egokiagoak direnak eta beste batzuk gizonezkoentzat egokiagoak direla. Baina hori aldatzen doa? Jasone, Cristian, zuek deskubritu zenuten Anita, soldatzailea izateaz gain, haur eta helduen antzerki irakaslea ere badela. Bere ikasle gaztetxoenekin esperimentu bat egin zenuten. Eskatu zenieten marraztea, lanbide batzuei lotuta dauden profesionalen marrazkiak egitea. Hauxe izan da emaitza. Zegin dutzu? Indete egazkina. Egazkina? Eta egazkinaren barruan, hau da pertsona bat? Mutil bat, ez da zuzenak. Mutil bat? A ber, Saren? Hau nor da? Nere osaba. Ta, zer da? Arre jasotzailea. Arre jasotzailea. Hala, Paule. Eta zelakoa da, Paule? Abidila. Horrelakoa? Nora ondita suitzei esamen naiz, ni naiz. Zuzara? Hau da, ni. Zuzara? Dago girat, kamioira. Kamioi bat? Hau da suitzaile eta hau da sueta, baina ni naiz suitzaile. Bai? Eta zurea zer da? Futbol. Bebai futbol? Zelan deitzen da? Eguzki. Eguzki? Eta zuzen margortu duzu? Arre jasotzaileak. Baina bi daude? Neska edo mutilak dira? Neska eta mutilak. Neska eta mutilak, biak? Bueno, inditzuzu ella marrazki guztiak? Banundare, a ber. Bai, pues oain bideo batzuk ikusiko ditugu eta berze iruditzen zaizuen, bale? A ber, ba. Gainera naiz eta zintzailea naiz. Eta zuek ere, nahi izan ezkero bizitzak, edozein gauza izan zaitezke. Ni baita honditan suitzailea izan nahi dut. Hasien fubia naz, garraiolaria naiz, 33 urte daroiet kamionakin, hau da, nire kamioia, eta oso prosinabin, da nire gotezkat, xipa nire. Kaixo, nire Leon Diosa naiz, arri jasotzaia. Beti gustatu izan zain kirola hau, eta, bueno, zue animatzei zuet, gustatzen zain zuen kirola itia, beldurre dauen. Zeintzuk marraztu ez zuen eska? 50 kilo hartu ditu. 50 kilo hartu ditu, eta... Harri jartzen zitu. Horri ikusten da muskulo itula. Muskuloa ditu, ez? Ba. Kaixo, zer modu zaudete? Dere izan Elisabet Ormazabal da eta Guliniko komandantea naiz. Hemen erakusten dizuet, nire lantokia. Polita ez da,
Kaixo, ni Seila Lortzain naiz, Eibarreko futbol jokalaria eta zuek ere zuen ametsa lortu ditzazkezuen. Zuek imaginatzen zenuten nola futbolaria emakumea ere? Vale. Andras Carraleko ekipo neskak eta egotei bai. Koixe, Emakume batek aldo izan nahi dona. Claro baien. Claro, Valle. Claro, Valle. Umeak guok baino askoz be aurre iritzi gutxiago eduki ditu eta emakumea asko marguztu ditu, ez? Super ondo harrituta gaude. Harrituta guztiz, bai. Ni imaginatzen nun dena gizonak izango Bai. zirela. Bai. Eta batean hasi ziren kamioilaria, ninaz, suhiltzailea ninaz, eta izan zen, ostras. Zergatik pentsatzen zenuten gizonezkoak marraztu behar zituztela? Normalean ikusten, edo gu ikusten dugunez, mutila gehiago dauzela lan batzuetan eta emakumeak beste batzuetan baiek bai pentsatzen dutela horrela, baina ez. Baina haiek gu baino horretitzi gutxiago dauzkate. Guztiz. Influentzia handia daukagu ikusten, etortzen zaigu ikusten dugunatik. Eta horregatik iruditzen zaite harrigarria eta garrantzitsua umeek ere pentsatzea, hori. Holan, bai. Edo nor izan daitekeela edo zer. Nik hor azken ere garrantzitsua dela, baten isladatu da. Uste zuhintzaile, neska batek esan du, ni naiz. Claro, horria, esan duen, amitzatik abiatzen dut magia, nizen nahieten nintzen berdintzait, esan duen gizonezko gure, nik hori nahi bat izan. Ta inorrek, ez bai oztopo jartzen, porque lehen zemetan esatetak genuen, antzinan edo... Ezin zala, neska bat, nola izango zuen zuhintzailea, harri jasotzailea, nork imaginatzen zuen, egongo ziela, harri jasotzaile neskak emakumeko futbolari eta... Ez bai oztopatzen, uste bai libre izaten umie jatxiketatik hor da hola aldaketa. Cristian Jasone, ze ikasi duzue Anita eta bere ikasleak ezagututa? Orain, soldatzaile bat ezaten badiazu, Anita etortzen zait burura. Hori da. Eta hori oso garrantzitsua da, eta halako emakumeak ezagutzea, eta telebistan ikustea, eta leku publikoetan, eta visible egitea garrantzitsua da. Ikusten da gaztetxoek ez da daukatela gu baino pentsamentu irekiago bat, eta esperantza bat dago hor. Beti dago itxaropena. Aurrera jarraitu behar dugu. Bai. Magda, Borja, zuek Elenaren lankide bat ezagutu zenuten. Joana, Elena baino pixkat gaztetxoagoa, baina bera ere ingeniaria. Zure ingeniaz da, o...? Bai, ingeniaria naiz. Duela 5 urte hasi nintzen enpresa honetan, eta Elena nire lankidea da. Eta zuretzako referente bat da hemen. Bai. Eske Elena da perfil oso altua indagen, uste dut berak pixka bat bidea ideki duela azkenan guretzat. Elena, hau zera. Zen bolika. Eta jarrea matxistarik jasan izan duzuela nian. Egia da, enpresa batzuek, galegin idatela, baina, 30 urtera iristen ari zara, badaukazu asmoa ume bat kaiteko. Eta hori entrevista batean galdetzea pixkat iduritu zitzaidan, etzela zuzena. Zenta ez dut uste hori nire adineko mutil bati hori eskatuko zitzaion. Eta flipantea da, porque Joanan urtetatik nire generazioraino urtiak pasadia eta azkenian galdera berdinak iten dia. Orduan nik esaten den gaur espero detela ez gertatzia, baina azkenian diferentzia dakau eta esperentzi oso antzekoak izan ditugu. Eta basari amak badeko zuen seme alabak. Ez, ni ez naiz ama. Eni ere ez naiz ama. A ber, ez etxezatia guzteko jazten, bai azkenien bai eta hori niretzako realitatea da, emakume asko badekie bilurre zatieri, aurdungu dut geratu lanpostu baten, nik bai pentseko neban, segun nun eitzen lan, igual esaten baten, aman aitela izen, ez toztiela hartuko, edo ezin izango nazela goikargu batera heldu. Nahin hau, kasu baten, ama izango zeinala, no? Zuk uste zure ibilbide profesionalak baldintzatutuko lukela azkenean zu ama izatia? Ez berdina izango zen. Adibide bezala, azkenen urtetan desente bidaiatu izan dut, batez ere estatu batueta, eta olako gauzak umiak etxean daukazunian, teorian ezin dezu hori egin. Azkenean denbora lortu berdezu hori gaizki ematen du lana bat dala ama izatea, baina bai, lana bat da. Eta nire lan bizi modu honekin, nik ez dakat denborarik.
Eta uste duzu kontziliazioa posiblea dela lan honegaz? Konziliazio asuntoan niretzako ez da existitzen. Ez nire kasuan eta edo oso zaila da. Azkenian, adibidez, ama baldin bazean, idazkat lagunak, ingenieruak, eta batzuk bere garaian aukera hartu zuten murrizketa. Azkenian, aukera hori hartzen dezunean, igual hori erbai limitatzen zaitu geolanpostuan, porque adibidez, proiektu handiak bidaiatu, igual zutaz ez du pentsatzen proiektu hori eramateko. Ama izan, edo ibilbide profesionalaren aldeko apustua egin. Zergatik ez biak? Adibidez hau ikusita, nik uste dut, gure kasua, aritzena, dela supergarrantzitsua edatzea eta jendeak ikustea. Arazoa ez dago seme alabak izango dituzun ala ez. Da, nor geratuko den haiekin etxean, behin jaiotzen direnean. Barneratuta daukagu, umeak jaiotzen direnean, ama izango dela, etxean geratuko dena, eta aita izango dela lanera doana. Benetan uste duzuek gizonek dilema bera dutela? Seme alabak izateak baldintzatzen ditu berdin gizonak zein emakumeak? Bat ere ez. Hombre, azkenean nik ez dut uste gizonako lako arazotatik pasetan dizela. Ez que nik uste ez pasa, ez dira ez da planteatzen. Umeukiko, ez du planteatzen hori, ez maz, gehiago da. Nik ezagutu ditut kasuk batzutan, emakume batek alaba seme bat euki, eta planteatu, ean murrizketa eskatuko du edo ez, ze garo, ez baizu eskatzen murrizketa bat, ez dezu hartuko murrizketa ez zea ongo zure seme alabarekin. A ber, barkatu, nere gizona edo nere bikotea egongo da. Osa, eskutan planteatzen zaila bai emakumeei, seme alaba eukiko batzu, behintzat hartu zazu eszedentziat, eta ez badu hartzen, hori ere planteagarria da, hori ere behitzen zaila zergatik ez hartuko ba. Ostra! Gaur egun oraindik ere ohikoena da, lan murrizketa bat eskatzerako orduan ama izatea murrizketa hori eskatzen duena. Inez, Aitor, zuek bego ezagutzeko aukera izan zenuten, aritzen emaztea da bera, eta bera kontatu dizue nola sentitzen den umeen zaintza, edo zaintzaren parte handi bat, aritzen esku utzita. Kaixo, eguerdion. Kaixo. Bueno, heldu da nire momentu edeskantzuko txiki bat egitea biharren egon eta gero. Bueno, lehen hori, ez dugulez bakarreko lakukutsu bat egin dugulez, ni bego, ongi etorriak, nahi zuen erako. Etxarras pollita. Umeak ere bai. Eskerrik asko, eskerrik asko. Baskaltzeko ordu eta ni umien bile jongonaz, bale? Bai, ez, igual bai. Ja, baskari eta dana prest da, usta? Bai. Oso ondo. Garitxek guztia prest. Nire ustez orokorrean bai, betidanik eta gaur egunera arte, gizonak lanean zentratu direlako, etxetik kanpoko lanean, eta emakumeak bai etxeko lanetan zentratu direlako. Orduan, agian ohitura gehiago dago, emakumeen partetik edo emakumeen aldez, umeen zaintzaz arduratzea. Bai, nire ustez bai, eta hau uste du delakoz sozialki hori da ongi ikusten dena, eta horregatik ere bai uste dut faktore handi bat dena. Hemen, bueno, umeak maiburuan ipiniko ditugu, ezta? Eta zu etxean egon da elkarrekin jaten duzu egunero? Bai, egia zan suerte hori eta flexibilidade hori moten dau etxetik behar egitea. Hombre, egunen bat, batxarren bat sortaten bazait, igual ezin dugu egin. Eta hori izan da azkenean telelanaren alde politena. Eta bueno, ez hemen bizizara, iten duzu lana hemen ere bai etxean, eta azkenean, berak iten du euneko euna, edo zuk ere bai iten duzu etxeko lanen bat? Hombre, euneko euna, bai, egia esan berak egiten du, egunerokotasunien berak egin behar du, porque azkenean nik etxean bihar egiten dut, ez nago etxean etxerako lanak egiteko edo juteko, eta orain baskaria egiten dut, edo labadora bat ipintzen dut, edo arduratsunaz, ez. Gaur eguneko familia baten, ezin da, ez andra euneko euna egiten ipini, ez gizona ere ez. Osa, nik ez dut espero azkenian aritzan egiteaz, baina normalien pizka bate alde batera jausten da, eta gure kasuan nik onartu behar dut, aritzen aldera jausten dela pizka bat gehiago, porque ni igual egunen batean dela, oie begain prestaban umien merienda, eta ez dut jakiten, ezer jaten da ben meriendan, karo, egunerokotasunien ez dutele zeitzen, da como que, karo, orduen igual amuma deitzeste, oi, aztu zaidala umean merienda ekartzea ekarri. Eta ni, bale, aritzen, zer meriendatzen da behumeak, porque ez dut jakitzen. Eta igual gure familiako berezitasuna hori da, ez da? Normalien eskolako batxarretako gauzetan eta
amak izaten egoten dizena, ni gauza asko ez dakitzetez, eskolako gauzetaz, etxerako lanetaz, orduen berezitasun punto bat zentzu horretan bai badaukogu horretan. Ni naiz laguntzen dodana, porque ni askotan galdetu behar diatiaritz zer bazkaldu behar da gaur, edo zer bazkaldu behar da bera, eta berak izaten dau, ipintzen dauzena, biharko bazkari hau dau, igual aldiot lagundu prestatzen, baina ideia orokorra daukora bera da. Erosketak eitzeko bebai, bera da, etxean falta dana, bera dakiena. Nik idea ez dagoen, zer dauen eta zer ez dauen. Hor daude, kaixo! Kaixo! Zer moduz eskolan? Zela nire txiki? Bueno, bazkalduko dugu? Bai, bazkaldubiko dugu, ez da? Bez, orokorrean aldrebez entzun dut. Ia kasu gehienetan. Edo familia, edo etxe gehienetan. Bai. Ez, gizon bat ez dut inoiz hori esaten, baina emakumeak bai, askotan, eta azkenean ez da laguntzea. Zuk zerbait ari zara egiten, ez? Etxe bizitza baldin bada, etxeko lanak dauzkazu, eta kito. Zuri esan aldizute zehozer, agian ezarela amariko onena, ez duzulako hainbeste enbora pasatzen eumeekin edo, zehozer esan aldizute? Nik orokorrean pentsatzen gaur egun ama asko beharre, lanian dauzela. Orduen nik ez dut jaso inoiz olako komentariorik aritzetxean dauela. Bai badaukot igual puntu bat eskolako gauzekin pizkatxo bat kanpo gelditzen azela. Orduen, puntu hori, errudun puntu hori momentu batean bai euki dezaket. Bai, azkenean ere bai, ustez emakumeak sentitzen aldugula hori askotan. Gure burua kargatzen dugu askotan gauza askorekin. Eta da, nik egin behar dut, nik hau nire responsabilidade esan behar da, ni gauza asko solta ditut, ni gauza asko orain da, aritz, hau zure egiteko bete beharra da, nik danarekin ezin dut, gauza asko soltatzen junaz. Eta, adibidez pentsatzen duzu, errudun sentitxearena izan litekela sozialki garatu den zehozer bat dela eta... Bai, oin arte beti, bai gure artien da, bai telebistan eta pelikulenetan eta beti zen da. Bai. Hoxe erakutizkue. Bueno, ja pentsu gauzak aldatzen da bizela. Ja, jenti pentsu konturatzen hasi dizela batzuk, ez da laulan. Begok errandu errua sentitzen duela, eta espero dut hoi aldatzea. Azkenean berak, aidala ninten, ez du sentitu behar horrelako zerbaitik. Nik ulertzen dut, nik ere bai errua sentitzen dutelako ez batzuetan, emertze gauzetan, eta uste dut hoi da emakumeak sentitzen dugun zerbait. Eta espero dut hoi aldatzea. Bai, hori segitzu dut pentsatzen ez, azkenean emakumeak uste dut askotan errudun jartzen gara, eta errol hori hartzen dugu txikitan, eta hori uste dut da segitzen dugun zerbaitekin, eta ez naiz bakarra, ez dut bain bertzen emakume horrela sentitzen direla, eta gizon asko, pues ez. Azkenean gizonak ez daukate zentzu hori, maternitate, protekzio zentzu hori garatuta sozialki. Orduan, haientzat normala da, erreza da, esate dute, bale, pues, ez dute egiten ez da zer gertatzen, ez naz juten antzerki honetara ez da zer gertatzen. Ni ez nago ados horrekin. Nik uste txarto sentitzen direla adibidez umearen antzerkira ez badoaz, baina onartuago dago, ba hori pentsatzea, bueno, da tokatzen zaiguna, nago ni lanean, dakartzat nik dirua etxera. Gauzatxo bat, baina zuke esan dagokarekin ez da gizonak hori ez dutela sentitzen. Ez, baina emakumeak igual fustigatzen dire gehiago. Hori bai. Ez da ez esatea, da hori, ez? Denak igual sentitzen gara. Baina esan duzunez, adibidez, gizonak ez direla sentitzen txarto. Txarto igual bai, baina ez dira gongor, zetzarra nazen, ze aita tzarra nazen. Mitxiago jaten dute, baina onartzen dutelako errezago, ba hori, dela daukaten rola, lan egitea eta listo. Aitor Inez, zuek ze ondorio ateratzen duzue? Aritz eta familia ezagutu ondoren. Ba, familia hau adibide bat izan behar litzatekela guztiontzat. Eredugarri izan beharko litzateke. Eredu bat, bai. Dinamika superona eta superpolita daukate familia barruan, umeak pozik daude. Azkenean ez du importa, zer norra idenez, aita edo amaz. Kasu honetan, Aritz da, aita da, eta ez du importa nor den. Primean. Magda, Borja, egun amaitzeko Elenaren etxera joateko aukera izan zenuten, eta bertan, berarentzat oso garrantzitsuak diren beste pertsona batzuk ezagutu zen dituzten. Elenaren anaia eta bere 2 iloba. Egia da. Ber, sartu barrua. Zan, kaixo! Kaixo! Nere anaia Sergio, nere 2 iloba, Leire eta Irati. Bueno, Sergio, nizuritzako gandera. Kasu hemen, arreba bat, super jefaza, eta nola da, olako, arreba bat eukitzi, Ba, guretzako gu oso erro gaude.
Eta lanetik kanpo esango zenun, liderra bebai badala. Beti ikitu ideia garbi noaino iritsi nahi zuen, eta horreaino iritsi arte gauza askore galdu ditu bizitzan, momentu politake galdu ditu, baina bueno. Gauz asko galdu izan ditut, bai. Irati eta Leire jaio zirenian ni kanpoan neola. Bai, dakana irabasteko. Dakana lortzeko. Ja. Baina, bueno, suposekoa zauzen bai lan. Bai, balantzan, bai, nire lana asko betetzen na, orduan, ni posten naiz, geho ja pena ematen dit, ja, ez euki denbora gehiago, bitxiki hauekin eotia, jolastu. Gehoren ere arreba erdi influenzarra da. Bai, LinkedIneko perfil, bueno, seguidore de xente dazkat, eta... Pila badazka. Bai, bueno, ia 20.000, eta... Ia 20.000? Bai, azkenian komunidade bat dakat hemen, bai ingenieritzat, bai zientzia, baina bai emakume mailan, bueno, emakume profesional mailan. Niretzako importantia da, urrengo generazioan eta jende gazteak, zientzia mundua aurkeztea. Importantena da pentsatzia de nahi desuna zu kapazea bai eta ez pentsau dela gizonen mundua edo emakumeen munduan. Nahi desuna lor dezakezu eta azkenian da bakarrikan helburu bat euki eta horri jun. Bai, eta batez ere niretzako zientzian eta hori buruz oparitxo bat dakatelen entzako. Ai ba, Dios! Torri irati, behitu. Erakutzi. Da hori buruz, dia mujeres científicas eta da azaltzeko, azkenian zientzia mailan lehenengo emakumeak. Nik uste gai polita da, beraiekin historia txiki batzuk bezala irakurtzea. Azkenean txikitzutatik erakusten batzuzun badauela. Claro, azkenean referentiak ez baldin badakazu ez dezu pentsatzen zuk hori indezakezula. Baina azkenean da hori, nahi duna lor dezake. Ai, maitia, terri! Helenaren hilobek badute, erreferente bat, eta ze garrantzitsuak diren erreferenteak, ez da? Bai. Azkenen justo oli buruzka hori ez, azkenean zenbat emakume daude zabatuta, historian, eta eskoletan ez dugu ikasten beraien izenak. Niretzako oso politziz ezan, azkenen ikustezu erreferente bat dala, jente asko zeritzen zonlik edinen, da azkenean, ikusten da bai egon dala horra aldaketa bat. Nek nire, gaztien nintzen nien, txikizan nintzen nien, ez neban olako emakume bat ezagutu. Eta olako referentiek badeko zuzen txikitzutatik. Baten dien mesua, behaien familiko behi, dutze zait nahi izan zan, nintzako hori txapo. Beak, iten duen guztia, eta gero, nahi duen mesua irutiteten unkigarria. Unkigarria eta beharrezkoa. Ekipo, aste hau pasata gero, ze uste duzu orain genero berdintasunari buruz? Ze ondorio ateratzen duzu esperientzia honetatik? Ni adibidez, ikusi dutena da, bai objektiboa daukagula sozietatean ez, eta bai gara konstiente zer nahi dugun aldatu eta aldatzen ari gara. Eta ikusi dugu, ni behintzak nire kasuan, nire aita baina apurtzu bet berdintasuna handiago daukat, eta ikusi da aurre horiek daukatela berdintasun gehiago ikusten dutela, eta horrela jala ditu behar dugula. Bai, eta nik uste, sandun, bidia luzia ondikan, bidia bada, baina oso garrantzitsu egiten zait, ematen egin mestua, bai guk, eta bai, hemen gure protagonista hau, gogoa da, hola. Eta intentzioa da, aurrera juteko hornik itxaropentsu bana, aurtzarotik azten dut eta aurra esuntatik azten dut hori ematen ja, bidia desberdin izateko itxaropentsu bana. Beraz ez dago zalantzarik. Genero berdintasuna lortzea beharrezkoa da. Eta zorionez, gure aurretik, emakumezkoen belaunaldi asko aritu dira, eta ari dira oraindik ere, bide horretan borrokan etxigabe berdintasuna lortzeko. Gazteak, eskerrik asko, aste honetan ere, zuen kezkak eta zuen aurreritziak azaleratzeagatik, eta badakizue, datorren astean, abia puntua gehiago. Lasteran. Eskerrik asko. Ni fregar, ni coser, ni bordar, ni tender, ni lavar, ni planchar, ni barrer, ni guisar, ni fregar, ni coser. Urratsak ematen ari garen arren, genero berdintasuna ez da oraingoz errealitate bat.
Egun hainbat arlotan desberdintasun hori nabaria ez denean, aldaketa gauzatzea zailagoa da. Batzuetan ohartzen ez garelako, edota behar bezalako garrantzia ematen ez diogulako. Bada garaia xehetasun txikienei erreparatzeko, eta berdintasunaren bidean atzera pausurik ez emateko. Gure jarrera txikienak aldatuta, emaitza handiak lortu ditzakegu. Guztion borroka da, guztion ardura. Prest daude?